Galdin zautaten unat etortzia Euskal Kultura liburuan aipatzea. Eta beraz, Euskal Kultura liburua idatzi nuen zenta konsienteki eta inkonsienteki senditzen bainuen ziklo baten amaierarat heltzen ginela. Egan nahi dut, Euskarak ukantzuen transmisio natural bat, hortan instituzio batzu edo txertatu ziren mugimendu hori, beste amets batzuekin, gauza batzuk hausitu dira, hori ez dut nik epaituko, baina bereziki gauza batzu utzi dira bidean, eta ene ustez, Euskararen gustua egiten zuten gauzak dira bazterrerat utzi. Guai, nik egun ez dut Euskal Kultura liburua batera aipatu, zenta urgentzia beste numai baita, eta ni uste dut guai oso argiki ikusten dugula legea ez dugula ukanen iparaldean gure alde. Ni uste dut jendarteak argiki eskatu du gauza hori, izan dira mugimenduak, plataformak, partidu politikoen zerak, abertzale ez diren jende batzuen implikatziat eta nahi den guzia, eta ez da deus lortu alde hortaik. Ordian, edo Euskararen hiletak egiten ditugu, edo bilatzen dugu nola erresistentzian sartzen algiren, eta erresistentzian sartzekotan, bilatu behar dira guai arte, baldintza oso txarretan, Euskara mantendu dituzten errezeta zaharrak, eta horiek dira egokitu behar. Eta hori behiratzen delarik zer izan diren iparraldean Euskararen lubakiak, ikusten da oso argi kultura deitzen den gauza hori dela. Eta nik uste dut euskaltzaleok ezin dugula kultur alorra abandonatu, beste helburua egez, egan nahi baita, ez dakit nik ikuskizunaren interesentzat edo olako gauzak, ez? Eta numeit plangintza behar balitz pentsatu, abiatu behar dela Euskal hiztunek eskatzen dutenetik, eta Euskararen transmisioa importante atzemaiten duten jende horien eskakizunetan behar dela oinahitu. Hori egiten dutalaik, ez dut aipatzen eragile den eta klase ertain hori, baina Euskaraz funtzionatu edo mintzatu edo transmititu nahi duen Euskal mundu osoa, eta hori dela integratu behar kulturaren bidez Euskararekin batean. Eso kuadrilla, porror naiz gaur hemen izan naiz eskoriatzen da. Zer izan dut, gu Euskaraz bizi gehala, alaitasunez eta koloretako mundu bat nahi dugula. Koloretako mundu bat eta koloretako munduari guk Euskaldunok gure kolorea eman behar diogu. Euskararena, elkartasunarena, auzolanarena, bertxotan, kantari, zurgorria jantzita, edo normal. Baina mundua tristea litzake bi piezetako puzlea balitz. Oso tristea, oso bide motxekoa. Gu koloretako nahi dugu. Herri, hizkuntza, landare, animalia, pila batetik. Puzle handi bat pieza txiki osatu eta koloretakoa dena. Begiratu Willy Killian zori. Gu gatik erabakitzen dute. Txotxongillo batzu bagina bezala. Eta txuri beltza nahi dute mundua. Horregatik Euskara bihotzez baitatzen dugu, sentitzen dugu, baino gainera mundua behar gaitu. Mundua edo koloretakoa izango da, edo ez da izango. Horregatik, guain irrien lagunak jarri dugu martxan, berriakin, elkarrekin, eta elkarte eta talde askorekin elkarlanean. Euskal Herriko aurrentzat, gurasoentzat, hezitzaientzat, denontzat. Euskaraz gune bat, alai eta postik eta euskaraz hazteko. Denon artea. Horregatik,
Tiritatxo pediatra jaio da, osasunaren gaia lantzeko, largabista basozaina naturaren sekretuekin, Mari Calambre zientzilaria, Martin Bertxo, Martin Berlagunentzat kultur transmisioa, eta Nepitarta pirata eta patakon. Elkartasunaren ateak zabalduko dizkigute. Osasuna, natura, zientzia, kultura, elkartasuna, bost zutabe, egitasmo berri batentzat. Aldizkaria, webgunea eta etorriko direnak. Denak elkarrekin, sare bat. Koloretako munduan edegulako. Koloretako Euskal Herritik.